Arratzalde ondan hori, hasingo gara. Lehenengo puntuan, 2022ko maiatzaren 18an egindako bileraren dagokion aktaren onarpena. Puntu honi buruz zerbait, ez badago ezer, bozkatu egingo dugu. Aktaren aldeko botoak, hau batez. Bigarren puntua, musika eta dantza eskolaren irakaskuntzako zerbitzu publikoa eta Inazio Bereizi Artua musika eskolaren irakaskuntzako zerbitzu publikoa arautzen duen ordenantza ezartzeko lehendabiziko onarpena egitea. Ikusirik herritartasun batzordeak egin duen irizpena eta bertan azaltzen diren aurrekariak, herritartasun batzorde informatzaileak osoko bilkuari proposatzen dio honako akordioak hauek arditzala. Lehenengoa, udalak musika eta dantza eskolaren zerbitzu publikoa esartzeko eta norgehiagoka araudiaren bitartez eskaintzeko onarpena ematea. Zerbitzu eskaintzeko espedientea kontutan izanik. Bigarrena, ezarritako zerbitzua zeharkako kudeaketaren bitartez emango dela xedatzea. Hirugarrena, akorde hau eta horri dagokion espedientea jendaurrean jartzea, 30 egun naturalepean, eta Gipuzkoako aldizkari ofizialean eta udal honetako iragarki taulan argitaratzea. Partikularrek, erakundek, egoki iristen dieten, oharrek egin ahal izan ditzaten. Jendaurreko erakustaldian, hasierako onarpenari dagokion erreklamazioak aurkezten ez baldin bada, uste izango da, behin betiko hartu dela, artean behin-behinekoa izan den akordioa. Laugarrena, Inazio Bereizi Artua musika eskolaren irakaskuntzako zerbitzu publiko arautzen duen ordenantza lehendabiziko onartzea. Bosgarrena, ordenantza hori jendaurrean jartzea eta interesdunei entzunaldi egiteko aukera eskaintzea. Ordenantzari buruzko reklamazioak erudekizunak aurkezteko. Horretarako aldaketa 30 egunez Gipuzkoako aldizkari ofizialean eta udaletxeko iragarki taulan argitaratuko da. Erreklamazio erudeokizun horiek korporazioak ebatziko ditu. Seigarrena, arestian aipatutako 6.995 legearen 59. artikuluaren azken paragrafoan ezarritakoaren arabera, jendaurreko erakustaldiak dirauen bitartean inolako reklamaziorik erudeokizunik aurkezten ez baldin bada, ordenantza behin betiko onartutzat hartuko da. Eta osorik argitaratuko da Gipuzkoako aldizkari ofizialean. Bueno, eta ondo baderitzo zuen, nola hainbat puntu dauden musika eskolakin zerikusi xadokamenak, eingo ditugu ekarpen guztiak, ero adierazpen guztiak eingo ditugu hasieran lehenengo puntuaki, eta gero jungo gara banaka bozkatzen, bale? Orduan, Ebaristo, zuri da deitza. Ariadnak, erez. Aitziberrek, erez. Maianek, erez. Ba, orduan, bozkatzera jungo gara. Orduan, proposamenaren aldeko botoak, kontra, abstentzioak, 16 alde eta abstentzio bat. Hirugarren puntua, prozedurarekin bitartez, Elgoi-Barko udalerrian musika eta dantza eskolaren zerbitzuak kontratatzeko esleipena arautu behar duten baldintza administratiboen eta teknikoen pleguen onarpena. Ikusita hemen ere herritartasun batzordearen irizpena eta bertan azaltzen diren aurrekariak kontutan izanik, akordio hauek proposatzen dio osoko bilkurari hartzeko. Lehenengoa, Elgoi-Barko udalerrian musika eta dantza irakasteko zerbitzuak kontratatzeko espedientea onartzea. Gehienez ere, lehenengo urterako 750.000 euroko lizitazio prezioarekin eta 3 urteko exekuzio epearekin. Bigarrena, aztergai dugun kontratunen lizitazioa arautuko duen baldintza administratibo berezien eta baldintza teknikoen pleguak onartzea. Hirugarrena, beza sartuta, gehienez ere 750.000 euroko gastu onartzea kontratuaren ondorio sortuko diren gastuei aurre egiteko. Eta halaber, kontratu indarrean egongo den urrengo urtetarako egokia eta nahikoa izango den aurrekontu kreditua izendatzeko konpromisoa hartzea. Laugarrena, esleipen prozedura abian jartzeko xedapena ematea Elgoi-Barko udalerrian musika eta dantza irakasteko zerbitzuaren kontratua prozedura irekian bitartez, kalitate prezio harreman hoberena duen eskaintzaren alde eta esleipenerako hainbat irizpide kontutan hartuta esleitzeko. Horretarako, dagokion iragarkia argitaratuko da Elgoi-Barko udalerriaren
kontratatzailearen profilean. Esleipena bestalde zerbitzua egiaz ezartzeko baldintza etengarriaren menpe egongo da. Bosgarrena, tokiko gobernu batzarrari eskuordetzan ematea esleipen proposamena onartzeko eta kontratu esleitzeko erabakiak hartzeko eskumena. Seigarrena, era berean tokiko gobernu batzarrari eskumena ematea Goi Beharko Udalerri musika eta dantza irakasteko zerbitzuaren espedientean hartu behar diren akordio oro hartzeko eta halaber akordio horiek sorraraziko dituzten gastu guztiak onartzeko hori guztia toki araudiaren oinarriak arautzen dituen aprilaren 2/7/1995 legearen 22 artikuluan ez aurreikusitakoari jarraikiz. Eta 7. Eskuordetzari buruzko akordioak Gipuzkoako Aldizkari Ofizialean argitaratzea, akordio hartu eta hurrengo egunetik aurrerako ondorioekin. Puntu honetan ez badago ezer esatekorik, bozketara joko edo. Proposamenaren aldeko botoak, abstentzioak, 16 boto alde eta abstentzio bat. Laugarren puntua, Ignacio Bereziartu musika eskolaren araubideari buruzko araudia lehendabiziko onartzea. Herritartasun batzordearen irizpena jarraituz eta bertan azaldutakoen harira, honako akordioak hartzea proposatzen dio osoko bilkurari. Lehenengoa, Ignacio Bereziartu musika eskolaren barne araubideari buruzko araudia lehendabiziko onartzea. Bigarrena araudi hori jende aurrean jartzea eta interesdunei entzunaldi egiteko aukera eskaintzea. Horretarako Gipuzkoako Aldizkari Ofizialean eta udaletxeko iragarki taulan argitaratuko da, 30 egunez. Erreklamazioak eta iradokizunak aurkeztu ahal izan daitezen. Erreklamazioak eta iradokizunak bestalde korporazioak ebatziko ditu. Hirugarrena, aresten aipatutako 7/1995 legearen 59. artikuluaren azken paragrafon ezarritakoaren arabera, jende aurreko erakustaldia egiten den bitartean, erreklamaziorik iradokizunik aurkezten ez baldin bada, uste izango da araudia behin betiko onartuta geldituko dela. Eta ondorioz, osorik argitaratuko da Gipuzkoako Aldizkari Ofizialean. Ez badago ezer, bozkatzera joko dugu. Orduan, proposamenaren aldeko botoak, abstentzioak, 16 boto alde eta abstentzio bat. Bosgarren puntua, ordenantza fiskalaren aldaketa H-epigrafea musika eskola. Antolakuntzako batzorderen diktamena ikusita, akordioak proposatzen zaio osoko bilkurari hartzeko. Lehenengoa, honako epigrafia hau gehitzea udal eskumeneko zerbitzuak eskaintzeagatiko ero jarduerak egiteagatiko prezio publikoak arautzen dituen ordenantza fiskalean. H-epigrafea musika eskolan. Bertan azaltzen da, zeintzuk esango dian hileroko kuotak, segun ze hezkuntzan klase dan, urteko matrikula zenbateko izango dan, eta obariak zeintzuk izango diren. Bigarrena, hau guztia, 30 lan egunez jende horrean jartzea proposatu da, izan daitezken erreklamazio ero oharrak aurkezteko. Era berean, aipatutako epea igarotakoan erreklamaziorik ero oharrik aurkezten ez baldin bada, aldaketa horiek behin betiko bihurtuko dira. Ez badago ezer honi buruz komentatzeko, bozkatzera joko dugu. Orduan, proposamenaren aldeko botoak, abstentzioak, 16 alde eta abstentzio bat. Seigarren puntua, 2022ko ekitaldiko aurrekontuaren kredituak 2022 kredituen transferentzia bidez eta 2022 kreditu gehigarrien bidez alkateak kredituak aldatzeko espedienteak onartzeko eman dituen ebazpenen berri ematea. Kasu honetan, alkatetzaren ebazpen bidez emandako bi kreditu aldaketaren berri ematea da. Eta lehenengoa onartzen da aurrekontu kredituak aldatzeko espedientea kreditu transferentzien modalitatekoa proposamenan egiten partidetako xehetasunerekin kapitulokako laburpen honen arabera. Kreditua transferituko den gastu partidak, horra saltzen da dela Ignacio Bereziartu musika eskola diru laguntzatik, 150.026 euroko baja eta alta musika eskolako kudeaketarako beste partida baten kopuru berberaz. Eta bigarrena, ekintza hau inolako tramiteri gabe irmo eta exekutiboa denez,
Bidezkoa da kontratzailea zerbitzuak berehala kontabilizatzea onartutako kreditu aldaketa. Eta bigarren ebazpena da aurrekontuaren kreditu bigarren modalitatean kreditu aldaketarako espedientea. Eta kasu honetan ebatzi izena da udalaren 2022ko aurrekontuaren kreditu bigarriak aldatzeko espedientea onartzea, eta kasu honetan musika eskolako kudeaketarako 110.000 euro hartzen dira gastu orokorretarako diruzaintza geldinetik. Eta egintza hau bestelako tramitari gabe irmo eta bete beharrekoa denezkero, bidezkoa da, onetsitako aldaketa fondoen kontratzailea zerbitzuak kontabilitatean beharrelako ondorioekin islatzea, gastuetan zein sarreretan, eta hirugarrena Odol Batzarrari egiten duen lehen bilkuran akordio honen berri ematea. Zazpigarrena, 2022ko ekitaldiko udal aurrekontuaren kreditua kreditu transferentzian bidez aldatzeko espedientea onartzea. Hemen ikusita antolakuntza batzordeak egin duen irizpidea eta bertan dauden aurrekariari jarraituz, arestian kontutan izanik, batzorde honek Udal Batzar Osokori honako akordio har dezala proposatzen dio. Lehenengoa, berariaz agiri den proposamenean jasotzen diren udal honetako gastuen aurrekontuko partiden arteko transferentzia bidez kredituak aldatzeko espedientea onartzea eta partiden araberako ondako laburpenari jarraiki. Hor kreditua transferituko duten gastu partidak, hau da bajak, 75.000 euroko kopuruaz, dela herriko antzokiko kamerinoen berritzea, eta kreditu jasoko duten gastu partida alta berriak, kasu honetan hilerrian kolumbarioak eraikitzeko eta nitxoak. Bigarrena, Gipuzkoako aldizkari ofizialean eta iragarki taula ofizialean argitaratuko iragarkien bidez 15 egunetan espedientea jendearentzako esposizio publikoan jartzea. Hirugarrena, inongo erreklamaziorik aurkeztu ezean aipatutako espedientea behin betiko onartuko dela ulertuko da. Orduan, proposamen hau bozkatu den berda. Orduan, proposamenaren aldeko botoak aho batez. 8. puntua, Karakati Ukurutze eta Mendilerroa babesteari buruzko adierazpena. Elgoibarko hiri antolamenduko plan orokorra 2012an onartu zen eta Karakati Ukurutze eta Mendilerroko Elgoibarko magala jasotzen du Karakateko landa parkea izenaren barruan, C7 Karakate landa parkea. Plan horretan bertan, landa eremuen barruan parke hori natura intereseko eremu gisa ezartzen da, Karakati Ukurutze eta Agerreburu, eta inguruan ezarri daitezken erabilera onargarriak eta desiragarriak zehazten dira. Era berean, bokaziozko erabilera ezartzen du udalerriaren aktibo natural gisa, zonaren oraka eta babestea eta mantentzea irizpidetzat hartuta. Debekatutako erabileren artean, parke eolikoa jartzea dago. Hainbeste eztabaida sortu duena, baina 2012 urteaz geroztik edukiera gutxi baterez dute hiri antolamenduko 2012ko plan orokorrean ezarritako murrizketaren ondorioz. Dokumentu honekin eta bertan jasotako erabilera murrizketekin bat etorriz, energia berriztagarrien lurralde plan sektorialen aurrerapen dokumentuak mendilerroaren gailurra mugatzen du, bai Elgoibarko eta Zoraluzeko mendimagalen guztian ere, zatiak ere. Parke eolikoak eraikitzeko egokiak ez diren eremu gisa ingurumenaren duten eragineagatik. Izan ere, Karakateko kordalak hainbat elementu megalitiko ditu. Batzuk aspaldi aurkitutakoa, beste batzuk orain aurkitutakoak eta beste batzuk agian aurkitzeke daudenak. Lurraldearen eta duela hainbat mendetako inguruko biztanleen historiaren eta hauek izan zituzten ohituren berri ematen dutenak. Dolmeni bilbidea helburu horrekin lehenetsi eta bultzatu zen, hau da, gure herriaren historia ezagustaraztea, Karakati Ukurutze eta pasealekuan eta aldi berean jarduera fisikoa, historia eta ingurumen kontzientzia sustatuko dituen turismo eta kultura sustatzea. Zoraluzeko udalerrian aurkitu berri diren sistek agirian uzten digute inguru honetan oraindik aurkitu ezin dugun historiaren zati bat dagoela, eta aurkitutako elementu horiek interes kulturaleko ondasunak katalogatzeko prozedurarekin hasteko Zoraluzeko udalerriak hartutako erabakia babesten dugu. Horregatik guztiagatik egokitzat jotzen dugu Elgoibarko apon jasotzen den bezala,
Plan orokor hau garatuko duen dokumentu bat garatzeko unea, udal plangintzan jasotako zehaztapenak gehiago zehaztuz, eta Karakateko inguruen naturala konserbatzearen eta babestaren aldeko apustua eginez. Horregatik guztiagatik, Elgoibarko udala ez dago ados eta ez du bat egiten onartutako plangintzaren aurkakoak diren eta planteatzen diren ingurune babestuetako natura eta ingurumen baldintzak murrizten eta kaltetzen dituzten plan edo jarduerekin. Elgoibarko udala Karakateko parke antolatzeko plan berezi bat idazteko konpromisoa hartzen du. 2 hilabete baino gutxiago epean, udal plangintzan zehaztutakoarekin eta udala gaindiko planekin bat datorrena. Plan horren helburua izango da inguru elementu naturalak eta megalitikoak babestea eta balioestea. Elgoibarko udalak dolmenen ibilbidearekin duen konpromisoa sendotuko du, udalerri mugakideekin hitzarmenak sinatuz ibilbidea promozionatuko du eta estrategia horren barruan egiten dien arkeologia prospekzioak diruz lagunduko ditu. Elgoibarko udalak antzeko plan bat idazteko gonbita egiten dio Soraluzeko udalari plangintza orokorrean jasotakoa, neurri handiagotan zehaztuko duena, interes naturalistikoa duen eremu hori balioa bateratua emateko. Boskatu baino leheno, seguramente ukiko dugu zer esana, eta orduan berriz ere txikitik handira hasiko gara. Orduan Ebaristo, zuria da hitza nahi baduzu. Kaixo, pues lo único que voy a decir es que nos alegra mucho que se esté dando este paso y que nos quedamos con lo positivo. Felicitar a Karakate Bizirik por el trabajo que está realizando y por el que hoy estamos aquí aprobando este texto, que espero que sea por unanimidad. Ofrecemos todo nuestro apoyo a seguir trabajando en esta dirección, recordando que este es un paso importante, que habrá que dar muchos más para librarnos de los aerogeneradores en Karakate. Ariana. Bueno, estoy con Evaristo también, que creo que es algo que tenemos que aprobar conjuntamente para que, bueno, dar fuerza y que salga adelante. Aitziber, zuria hitza. Bueno, arratsalde on hori, azkenean gure herriko dolmenek historiaren zati bat erakusten diguten bezala, EH Bildutikan gaurko honetan, pixkatxo bat atzera begiratzea nahiko genuke, gure herrian gertatzen ari den azkenean ere bai, Eusko Jaurlaritzak hartutako erabaki baldintzatutako egoera batera ekarri gaituelako, azkenean gauzak ez direlako behar bezala egin. Izan ere, 10 urte baino gehiago pasatu dira, Eusko Legebiltzarrak aho batez eskatu zuela indarrean zegoen eolikoen PTS-a berritzea, eta hori gutxi ez balitz ere bai, 2019 garren urtean, jasangarritasun energetikoaren legean baitan, Eusko Jaurlaritzak ere bai hartu zuen, plan sektorial hori berritzeko konpromisoa 2 urtetan, une honetan 2022 garren urtean gaude, eta oraindik ez daukagu behin-behineko dokumenturik, Dokumentu horiek azkenean lurralde plan sektorialan izena hartzen dute, eta adostu edo onartuko dugun manifestu edo mozio honetan jasotzen den bezala, ingurumenean daukan eraginagatikan energia berriztagarrien lurraldeen plan sektorialaren aurrerapen dokumentuan, neurri batean Karakate baztertzen du eolikoak eraikitzeko, baina ez du aurkikuntza arkeologiko berri horiek guztiz ez ditu babesten. Egia da, Karakateko eremuan aspaldianikan aurkikuntza ugari izan direla, aurkikuntza arkeologiko ugari izan direla, horietako batzuk identifikatuta daude dagoeneko, eta beste batzuk ondikan eskutuan daude. Baina, iruditzen guztien ardura izango da azkenean, etorkizuneko belaunaldiei utziko digune ondare hori zaintzea, eta Karakateko ibilbidea proiektu amankomun horren inguruan ere bai garatzeko aukera izatea. Beste hitz batuetan esan da ere bai, azkenean bai Araba, Gipuzkoa eta Bizkaiko energia berriztagarrien instalazioa antolatuko duen lurralde plan sektoriala egoera berrira egokitzeko premia handia daukagu, eta udalak bide horretan ere badauka zer egin argia.
Etorkizunari begira, argi dago, espazio batzuk babestu beharko ditugula eta ez hori bakarrik, aldaketak egin beharko ditugu azkenean gure ohituretan klima aldaketari aurre egiteko eta segurtasun energetikoa pixkatxo bat pausoak emateko, ez? Beste herri batzuetan ere egin dituzten bezala, Orexan edo Oñatin edo Garesen, ez? Beraz, iruditzen zaigu badara garaia Eusko Jaurlaritzak anbizioz jokatzeko eta dagokio lidergotik bai herritarrekin eta bai kolektibo zabalekin pixkatxo bat adostasunak eta lortzeko edo behintzat bilatzeko. Eta gero bukatzeko, eskerrak eman, etorri plataformako, Karakate biziko plataformakoei, eta gainera lortu dute, beraien manifestu honen inguruan azkenia, udala osatzen dugun alderdi guztiek honen inguruan adostasun bat lortzea, hori oso garrantzitsua iruditzen zaigu, eta erronka hauei herri gisa ere aurre egiteko aukera ona eskaintzen digu. Maialen, zure hitza. Bai, atzalde ondan hori. Guk bost ideia nagusi edo azpimarratu nahiko nituzke gaurkoan, lehenengoa da akordioa balioan jartzea, eta eskerrak eman Karakate biziriketik etorri dian eri, eta batez ere andoetzik uste bertan, eta nora egon dia gurekin hizketan, eta egisa esan erreza, eta nik uste oso modu naturalian lan indegula, eta eskertzekoa da errestasun horrekin lan itxia. Bai, azpimarratu nahiko nuke, hasiera baten indakon planteamendua, eta hori ere bai aipatu nahiko nuke, zeberaien planteamendua zen, eta guretzako egokisa zen, baina bai, hitz egin gendunean, adierazten gendun, pixkatara juteko prest geundela eta konpromiso batzuk hartzeko prest. Orduan bai nahi eta saldu hasiera baten indako planteamendua. Eta hau zen, Green Capital taldeak Karakaten bi haize errota eraikitzeko azaldu duen asmoaren aurrean, zer adierazi nahi dugu. Gaur egungo erronka klimatikoari aurre egiteko energia berriztagarriak sustatzea ezinbestekoa dela. Era berean, mota honetako proiektuek herritarren artean ahalik eta kontsentsu zabalena bilatu behar dutela, eta herrietako ondarearen aurka ezin direla joan. Karakateko mendi ingurua Elgoibartarren aisialdirako leku berezia eta kutsuna dela. Aurkeztutako proiektua Elosua Plazentzia estazio megalitikoaren mugetan sartzen dela. Proiektua Karakate Irukurutzeta Agirreburu babes bereziko naturgunean eragin zuzena izango duela eta Elgoibar antolatzeko plan orokorrak espreski galarazten dituela parke eolikoak bertan eta honegatik guztiagatik proiektu honen aurka gaudela adierazi nahi dugu. Eta honen aurrian guk bai itzen gedula postu bat daukagun araudiak zabaltzen duan bide bati heldu eta konpromiso zehatz batzuk hartzeko, ez? Eta mozioan Iñakik irakurri duan bezala hortik jotzen dugu. Udaleko hiri antolamenduko plan orokorrak adierazten du plan berezixak itxeko aukera, ez? Eta uste dugu bai dala Karakate Irukurutzeta gune honek ematen duala plan berezi hori egitea baimentzen edo ahalbidetzen duala eta horregatik bide hori hartu dugu. Beraz, lehenik eta behin adostasuna balioan jarri eta eskerrak eman eduki dugun lankidetza horrengatik. Esan deten bezala, eta hau da bigarren ideia, guk gaur egun dakagun legedia balioan jarri nahi dugu, azkenian, azken urteetan, eta ja, PTS-a hitz egin da, 2002koa da gaur egun indarrian dauana, baina naiz eta EH Bildutik esan ez dakigula ezer berriari buruz, badaude ja argitaratuta PTS berrian abantze batzuk, eta hori ere ikusi dezakegu, ez? Baina, zentratu ingo naiz, ez? Guk esaten duguna da, balioan jarri behar dugula, bai PTS-a eta bai udalan plan orokorra, ze bertan ja bide emate zaio babes eremu batzuek zehaztiari, eta uste dugu hori ere bai balioan jarri behar dela eta horren alde egiten genula, ez? Eta udalian proiektu honen inguruan galdetu zanean batzordetan, talde politiko desberdinen inguruan, eta eztabaida hori sortzen hasi zanean, guk jarrera hori nahi gendun eduki, ez? Prudentziaz eta erantzunkizunez jokatu, ze araudi dakagun, araudi horrek zer esaten duan, eta horren aurrean udalak zela jokatu dezakeen. Eta hori da, balioan jarri nahi duten bigarren ideia. Hirugarrena da erakunde arteko lankidetza. Hemen dano dakigu udalan hiri antolamenduko plan orokorra dala plano bat, baina bigarren plano bat dala Jaurlaritzatik datorren PTS-a, ez? Eta PTS horrek adierazten duanari ere bai erreparatu behar diogula eta hor behar dugula lan bat Jaurlaritzarekin, eta guk proiektu honen berri izan genunetikan Jaurlaritzarekin etengabeko harreman bat ireki dugu, eta mozio hau lantzerakoan ere beraiekin hitz egin dugu eta planteatzen diegu zein dan gure kezka eta nola nahi dugun aldegunean gehiago babestu eta beraiek ere bai beraien PTS-ean ondo babestuta edo jaso dezatela
balik eta margen gutxiago eukitzeko, ze uste dugu mendilerruak badaukala babesteko arrazoi nahikoa eta horren alde itxen degula. Gero, bai izan nahi dut, eta laugarren ideia bezala, ez degula bat egiten ez, zenbait alderdik hartu duten jarrerarekin, seguk, hasieran izan duten bezala, prudentzia eta erantzunkizuna eskatzen gendun, ze ez da bat ere errez askotan, horrelako proiektuak sortzen duten ezin egon horren aurrean, administratiboki eskatzen duten epe horien arteko eta udal herritarrak eskatzen duten askartasunan artean jokatzea. Orduan guk hasieratik eskatzen genuna zen prudentzia, guazen gauzak aztertzera da. Aurreko astia izan zen epi ereki dela enpresari benetan ja zehaztasunez proiektuaz hitz egiteko, ez? Orduan, oraindik badaude pausuak, eta pauso horietan guazen ikustera zer egin dezakegun eta nola, ez? Eta gu hor kokatzen ginen. Eta ez hainbeste jendia urduritzen eta bildurra sartzen, iruditzen zaigu indikan hemen badaudela moduak eta horretan jarri behar ginala. Bai alegazioen bidez, plan bereziak iten, guk uste duen hori zala bidia, ez? Eta hortan sinisten dugu gaur egun ere, eta azkenengo puntuan mozioan aipatzen genduen eskualde ikuspegisa, ez? Azkenian bai gure plan orokorrak eta baita Zora luzeko plan orokorrak jasotzen dute plan berezi hori itxeko aukera, eta interesgarri ikusten gendun biok plan berezi hori eta gero bateratzia hitzarmen komun baten edo legalki estaldura gehien emango digun gune baten elkarlan hori itxia eta ikuspegi hori indartzia, ez? Askotan bakoitzak bere herrixan eta bakoitzak bere realitatetik itzen degula, baina iruditzen zaigu olako egoeren aurrean oraindik eta gehiago indartu behar degula eskualdea ikuspegi hori. Orduan, adierazpenaren aldeko botoak, aho batez. Bederatzigarren puntua, Elkarrekin Podemosek Elgoibarko guraso bakarreko familiak egiaztatzeari buruz aurkeztutako mozioa. Eta oin Ebaristo hori pasatuko diotitza, zehoz esateko badaukata mozioari buruz. Aquí casi tenemos un buen acuerdo hecho, pero no hemos terminado de hacer el trabajo, entonces la petición es posponerlo para el pleno siguiente, si no hay ningún problema. Ez da inon partetik arazorik hurrengo plenura pasatzeko, ez da? Erretiratzen duzu mozioa eta hurrengo mozio bat aurkezten duzu hurrengo plenurako. Orduan pasatzen gara azkeneko puntura eskari galderak. Baino espadazka... Azkeneko plenuan ez aurreko plenuan indala hilabeteen galdera bat inaban zaborrontzei buruz esan ziazuen erantzuko zeniatela, baina hondikan ez dut erantzun jaso. Nahizue berriz gogoratuko dute galdera zeintzan. Erdigunean jarri ziren zaborrontziak, zergatikan erdigunean bakarrikan, zabalduko ziren beste auzoetara eta noiz izango zen hori. Hondikan ez dut jaso erantzunika, beraz berriz luzaten de galdera. Jusuk erantzungo dizu. Bai, kontenedore soterrauak aldatu dianak uste horiari buruz hitz egiten. Aldatu dian puntuak bakarrikan izan dira, Elgoibarren eta gainontzeko herrixetan ere bai, udalerri bakoitzan ikusi da, aztertu da kasu bakoitza, edukiontzi soterrauak dauden kasu bakoitza, eta ikusi da zenbaterainoko kabidia edo posibilitatea dakaten gainazalera ateratzeko. Dozela geratzen dian, adibidez, espaloiak gainazalera ateratzen dian orduan. Mantendu dian hirurak izan dira bakarrikan erdigunean daudenak eta ziltasun gehien aurkezten zituztenak, Aitagirrekua, Pedro Miguel Urruzunokua eta Antonio Arriagako puntuak, eta gainontzeko puntuak kanpora atera dira eta karga lateraleko edukiontziz osatu dira.
Mutrekun ere berdin inda, Deban ez dakit bat zauan eta anulatu indan, Ibarren ere bai pare bat anulatu dira, eta Ermuako kasuan, zaharkitxuta zauden edukiontziak berritxu dira, eta azkenengo indianak ez dira berritxu, momentuz erabilgarri daudelako. Erabakisa hartu zen mankomunidadian hau batez, edukiontzixak arrisku bat suposatzen zutelako, zauden egoerak arrisku bat suposatzen zuelako bertan jasotzen ibiltzen zian agileentzako, eta horregatik eraberritxu dira. Galdera erregu gehiago ez bada, pleno hau amaitutzat emango du. Eskerrik asko zueri horretorri zeraten hori, eta ikusi duzuen moduan, hau batez lortu dugu mozio adierazpen idatzi hori aurrera ateratzea. Egun ona izan danok, eta